Naiz irratian, bigarren kafea. Egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Hau dau nekea. Ez dizuegu gezurrik esango. Atzo gustora aritu ginen San Juan egunaren ospakizunetan. Gaur ordea komeriak. Baina komeri hementxe gaude zuekin. Horixe behar dugu eta esnatzeko mugimendua. Anthony Bourdainek hala zioen. Zerbait defendatzen badut hori mugimendua da. Albezain urrun, albezain beste. Ozeanoak zeharkatu edo besterik gabe ibaia zeharkatu. Baina iriki burua, altxa sofatik eta mugitu. Eta hori egingo dugu guk, bigarren kafe hartuta Bourdainen amenez. Gaurko egunez jaiotzen Anthony Bourdain sukaldari idazle eta bidaietako dokumentalgile estatubatuarra. Bourdain 1978an graduatu zen Culinary Institute of American. Sukalde profesional askotan lan egin zuen besteak beste Manhattango Brasserie Les Hayesen chef exekutiko gisa. Baina benetako arrakasta 2000 urtean lortu zuen Kitchen Confidential Adventures in the Culinary Underbelly izeneko liburuarekin. Ondoren iritsiko ziren telebista saioak, abentura eta sukaldaritza uztartuz, A Cook's Tour, Anthony Bourdain, No Reservations edo Parts Unknown. Telebistan bihurtu zen ilezkoa Bourdain. Fideoak jantzituen Hanoin Barack Obama presidentearekin, tortoka arrautza egosiak zurrupatzen zituen Kolonbiako merkatu batean, eta Kambodian eskuz egindako udaberriko opilak dastatzera joan zen oposizioko gobernuko kide bat elkarrizketatzera zijoala. Sukaldari ospetsuekin kritikoa zen arren askotan txalotu zituen miresten zituen sukaldariak Ferran Adrià, Jose Andrés eta nola ez, Juan Mari Arzak. Tamalez, 2018ko ekainean bere buruaz beste egin zuen Anthony Bourdainek Frantzian, Parts Unknown telebista saioaren programa grabatzen ari zela. Albisteak sukaldaritza mundu astindu zuen eta humanaldi ugari egin zaizkio urte hauetan. Tartean 2018an Donostiako gastronomika jardunaldietan sukaldaritza kazetaritza onenaren saria eman zioten hilo ostean. Eta begira nolakoak diren gauzak edizio hartan Juan Mari Arzak izan zen omendua. Gaur berriz, etxera bakarrik, itzuli naiz, ta ez dakit kolasaren helburua zer egin. Nik zugatik eskua behin da berriz, sutan jarriko nuke, baina demorak dio. Bourdainek asko bidaiatu zuen eta beraz horixe egingo dugu guk. Keniara bagoaz ondo? Ondo. Bai. Gaurko egunez jaio zen Paula Kahumbu, Nairobin, Keniar kontserbazionista eta biologoa da. Batez ere elefanteak babesten egindako lanagatik ezagun egin dena. Babira, nik Eskoziara eramango zaituztet. John Boyd Orr 1971ko ekainaren 25ean hil zen. Eskoziar irakasle, sendagile, biologo, fisiologo, politikari, negozio gizon eta baserritarra izan zen. 1949ko bakearen Nobel saria irabazi zuen nutrizioari buruzko ikerketa zientifikoagatik eta FAOk lehen zuzendari nagusik gisa egindako lanagatik. Ikerlari gehiagorekin jarraitzeko nik estatu batuetara eramango zaituztet. Annie G. Isley 2011ko ekainaren 25ean zendu zelako. Informatikari teorikoa, matematikaria eta suziri zientzialaria izan zen. NASAren Lewis ikerketa zentroan egin zuen lan, eta horrez gain,
NASAn lan egin zuen lehendabiziko afroamerikarra ere izan zen. Haren omenez, 2021ko otsaiaren batean, nazioarteko astronomia elkarteak izli izena eman zion ilargiko krater bati. Esaiozu euriari berriz ez jausteko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko, na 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 na. Tira bai, ilargia aipatu dugunez unibertsoarekin jarraituko dugu. 1635ko ekainaren 25ean, gaurko egunez, lurra eguzkiaren inguruan mugitzen zela zioen teoriari uko egitera behartu zuten Galileo Galilei Eliza Katolikoak. Erromako inkisizioa atzetik izan zuen urteetan matematikari, fisikari eta astronomo italiarronek. Elkarrezketak liburua debekatu zioten eta preso egon zen horregatik. 79 urterekin lurra eguzkiaren inguruan mugitzen zela esan zuen, eta eztabaida iturri da ea han bertan esan ote zuen Epur si mueve famatua, tortura mehatxua gainean. Esaldia esan izan edo ez, teoria Kopernikarra nahikoa ezarria zegoen ordurako eta Galileoren ingurutik ahozko tradiziora bidea egin zuen epaiketaren osteko urteetan. Baita Galileo irudikatzen zuen 1640 inguruko margolan batera ere. Aspalditik gatoz, urrunera goaz. Aspalditik gatoz, baina egan egiteko ez altzara inoiz, eguzki argitan hautsa izan. Hurbilegi gaude gezurretarako, hurbilegi gaude, baina edo zeinet. Goazen efemeride gehiagorekin 1978ko ekainaren 25ean hortzalarraren bandera lehen aldiz erabili zuten LGTB kolektiboaren simbolo gisa. San Frantziskoko harrotasunaren jaialdia ospatu zen egun horretan. Gilbert Baker artistak sortu zuen eta 8 kolore zituen. Egungoak dituen 6 aldean, kolore bakoitzak kontzeptu bat simbolizatzen du. Denborarekin jatorrizko banderak aldaketa desberdinak ezagutu zituen. Lehenengo bertsioko 8 koloreak eta esanaiak hauexek dira. Arroxak eta sexua, gorria eta bizitza, laranja eta osasuna, horia eta eguzkiaren argia, berdea eta izadia, turkesa eta artea, urdina eta harmonia, bioleta eta espiritua. 1978ko azaroaren 27an, Harvey Milk San Francisco gainbegiratzaileen batzarreko partaidea erail zuten, eta horrek bandera baten beharraren eskaera zabaldu egin zuen berriro. Erantzun moduan, Paramount Flag Company konpainiak 7 koloreko bertsioa plazaratu zuen. Arroxak entzeko argumentua kolore horren xingolak aurkitzeko zailtasuna izan omen zen. Tira eta ekainaren 25 izan da ezin aipatu gabe utzi 1937ko ekainaren 25ean Esteban Urkiaga Basaraz, lauaxi eta idazlea, poeta, kazetaria eta politikaria abertzalea fusilatu zutela frankistek. Euskal Pizkundearen idazle garrantzitsuenetako bat zen. Euskal Armadako prentsa arduradun gisa La Petite Gironde egunkariko kazetari bati Gernikako bombardaketaren ondorioak erakustera zijoala atxilotu zuten. Euskadiko gobernua beste preso batekin trukea egiten saiatu zen arren fusilatu egin zuten Gasteizko hilerriko hormaren aurka. Gaurko saioan Jon Kortazarrekin lauaxetaren bizitza eta eragina aztertuko ditugu. Literaturaren ariari jarraituz, Josu Zabaleta itzultzailea elkarrezketatuko dugu, berak itzuli zuen Anne Franken egunkaria, gaurko egunez argitaratu zena Herbereetan. Dogunaren gauzeza kanteak ardaua dontzixak kanteak tamatxasun baten poza. Bueno, ez dakit zer gertatu zaigun gaur, guztiz murgilduko garela literaturan. George Orwell ere izpide izango dugulako, enekoren bidez.
Izan ere idazlea eta kazetaria gaurko egunez jaio zen 1903 kronista, literatura kritikari eta novelista izateaz gain, Orwell 20. mendeko ingelesezko saiogile nabarienetako bat ere bada. Oso ezagunak dira, agian ezagutuko dituzue, Abereen etxaldea eta 1984. Ia ustu abestu matxetanarekin batea. A ber, liburuak ondo daude, eta literatura asko gustatzen zaigu, baina ziur naiz liburuetatik aratago ere bestelako gaien bat izango dugula. Hasteko maite dutak. Entzuleok, kainako 25 ditu gaur, eta osteguna da, San Juan Biharamuna, zer esango dizuegu, ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Ziazu esan, Xabi Arrietak hautsi duela koreografiaren azken pausoa, bere kaskoak ezker eskubi ondo jartzeko. Ez, lehenago dantzen eta gero ondo jarri. Ba, ez, azkeneko pausoa falta zen. Eta oso ondo ari ginen, Arrieta zapuztue gaurko dantza. Ez eskatu asko mote. Ja, gizona atzu ibili eta gero komerik. Ba, entzuleok, aurkeztu barko dizkizu egula gaurko bidelagunak, zuekin Eneko Iturbe Otamendi egunon. Egunon. Xabi Arrieta González egunon. Egunon bai. Noa Gaztaina Goiarbide egunon. Egunon. Eta Goiuri Ezeizarandi egunon. Egunon. Izketan ari zeizuena, Iñigo Asensio Elurbide bagoaz gu gure biharamunarekin aurrera, bostak elkartu eta horrengo bi orduetan zuekin kafe hartzeko asmotan. Ekainak 25 ditu gaur bai, eta ze 25 atzo udarako gau luzeak bizi izan genituen. Eskutik kilometroak egin, herriaren begietan ospatzerik ikusi. Gose ditenen izenean, Vatikanoa erortzen ikusi. Da zure eskutik debekaturiko egin, tiroka dabiltzan aurrak jolasetan ikusi. Preso ditenen izenean, arresiak zutan ikusi. Ba, udarako gau luzeetan murgiluta gabiltza entzuleok eta garai hauek ekartzen digute gogora nostalgia puntu batekin, Bendetaren udarako gau luzeak, garai bat markatu zuen Bendetak euskal musikagintzan, eta hemen deskubritu genuen gerora, ba, euskal musikagintzan ere alako pixua izango zuen Peio Reparaz bera kantu honetan, eta beste hainbatetan, eta esan dakoa, guri atzo ere eguna, gaua baino gehiago eguna luzatu zitzaigun, eta zer egingo diogu, alden moduan buru altxa, eostuna etortzen bada ere, Eneko zein da zure maite duta? Nik lehenik eta ben esan inun, askotan, batzutan pentsatzen dutela, zenbatek ezagutuko dute Peio Reparaz zetakengatik eta ez Bendetarengatik, adibidez, nere generazioak imaginatzen dut gehiengoak Bendetagatik ezagutuko duela. Nere buruan ez dago inor, Peio orain ezagutu duena. Nere buruan ezinezkoa da, nere buruan mundu guztiak daki Bendetatik datorla eta egia da. Baina, egia da, karo, zuk imaginatu, nik lehenguzu badukat 7 urte gazteagoa, eta zazpiz eta 8 urte gazteagoak, eta karo, imaginatzen dut, ez diet behin ere galdetu, baina, beraiek adiez, Peio Reparaz ezagutuko dute zetakengatik. Bai. Nei joan gertatzen zaitena da, koste egiten zaidala, imaginatzea Peio Reparaz Bendetan, hau da, naiz goatzen, nola zan. Baina, izateuka, oen dela urte asko, Tolosako San Juanetan egon zigarra Bendet bai izta, goatzen naiz kontzertu hori, eta, hoi imaginatzea nik ustatu zai pilo bat. Karo, Bendetan, noiz utzizun?
Bendetak... 2019 ez dakit, igual asmatzen Bai. nahi naiz, Bai. Begiratu bakarrik dezakegu. esan atera COVID eta gero. Esango non, gaina Tolosako San Juanetan hor zaudela, ja, azkenetariko 2018ko martxoan taldearen agurra iragarri zuten. Eta Tolosan, Hainbat kontzertu programatu zituzten urte amaiera arte. Oida. eta horren zuten Tolosan kontzertua Plaza Berrian, eta gero Ibarra ere pasazian, kide bat Ibarrakoa zalako. Ja, hasi zarete... Bendetataz ari zarete barkatu duzkone naiz. Enrico Rubiños da Ibarrakoa bai. Ari zarete izketan pertsona helduek bezala, Helduek bezala ari zarete, bai. Eta egin zuen kontzertua Ze urtea, Tolosan Plaza Berrian, eta gero Ibarran ere aritu ziren agurra esaten, eta... Badakizu goiuri, joan den astean Piragua plan egin genuenean, zu kade egin zenuen Piragua plan hori egin genuenean, nahikoa, badakita horreko astean ere ja sartu nintzela zurekin, baina pixka gehiago, ez da nahiko izango. Nahi alkortak esan ziela, zuek konturatzen zarete, gazte gorputzetan bizi zareten, jende zaharra, senyoroak eta senyorak zaretela, ez? Baina hori zergatik. Zergatik, bai. Egongo zen, etzen izango horrela bapatean... Bakitze ba. Zartzen? Konbidatu batzeon Piragua planenik ez nuna ezagutzen. Tordun... Alku bai. Ez, Mauro. Ez Mauro. Mauro. Nik ez nuen ezagutzen, nire ez ikusi ba, orduan, ezakit, pertsonat ezagutzezunen supresatzu ba, honek ekisa dinauka, ezakit. Eta ziur naiz Inigok ez zuela ondo aurkeztu Mauro. Inigorentzat zen ja taldeko kidea. Nik asumitzen nun ezagutzen zenutela, zen Mauro da atzo. Datorren, joan den astean, Piragua plan egin genuenean, zeuden guztietatik, bigarren kafeko parte hartzailerik zaharrena. Nola zaharrena? Bigarren kafera lehen iritsi zen, Mauro, Imanol, Noa, akaso Mai Gorostiagarekin pare-parean, hortxe. Zeoiana etzegoen, Mai Gorostiaga... Ez? Mai Gorostiaga ere ez? Gu ez, hoi seguru. Mai bigarren denboraldian hasi zen gurekin, ez? Zen lehenengo denboraldi hartan hasi bartzuen, baina pandemiak kontziliazioa etxea dena pixatan kasgora jarri zion, nik esango nuke Mai bigarren denboraldian, lehen denboraldian, bigarren kafearen lehen denboraldian, Mai honetan Mauro eserita zegoen 10 urterekin. Bueno, argi da hona, nik inun ezagutzen, zuek, ez dakit Nik ezagutzen. entzun da Mauro izena. Gu hemen gaudenen, behintzat ez da etorri. Ez. Hemen gaudenetik gu. Ez. Bai. Orain, zure Piraguako laguna zen bagenekin, baina ez genekin, bueno, gauza da... Mauro da nire pandemiako laguna. Eske, tela dauka, suntuak, Bai, Tela dauka, zerderaka dauka. Oire, gauza, nik suposatu nula bertsona horrek Maurok zeuzkala... Ingurusan. Bai. Ja, batxillergoko muga hoi da. Guk minimotzat jotzen. Eta orduan estion, nahiak esan zion aurreko astean esan zion. Noski, zu bihar aste arteatzen, orduan asteazken eta noski, zu bihar eskolara joan bar dezutan iksanun, ze? Eta nik betxatu, nahiak esango eskola, Klase. Deituko dio. Klasetara, eskolara, eta nik esan zer raroa. Eta orduan erondon zuen esirita, eta esan nion, ez du Mauro nio, zuk zen bat urte dozko zute, esan nite batxe lauen nao. Eta esan, ze? Tarbana hasi zen gure konbertsazioa. Eta galdetu nun nik, ez nekin oso ondo, eta galdetu nun, baina de batxe lauen zen bat urte ukitzea. Eta orduan ja nahiak. Eta jatorri zen nahiaren zaska, eta guk arrazoi eman. Nik uste dut arrazoia zuela nahiak, Arrazoia, jarraitzen du edukitzen. Nik uste dut baiet. Dudi gabe gaina. Bueno, besarka bat hemendik nahiari eta Maurori. Denei. Hori da. Oso ondo. Hau esan beharrik, ide luzea dugun arren, ozen elkarrekin, izarrak gurekin baitaude, ametxen zain da... Bueno, biala izuet argazki bat, erakusten duena, Mauro dela, bigarren kafearen mikroetan izan zen lehena atzoko... Ostras. Atzoko berriro joan den azteko... Norbaiten antzartu jot. Piragua planetik. Eta ni pitzatzen gu ginela gaztenak. Hemenik pasa ginen gaztenak. Oso gazte etxo. Norbaiten antzartu diot, baina ezak izenena. Bueno, Mauro da, gure oso entzule den Nekane Altzelairen, semea, askotan txatean idazten duela Nekanek, batez ere Egipton da bilenean. Musio bat emendik. Bai, eta baino ez dakit, bai, horrela izan zen. Beraz, maite dut enekoak esan du, ez azkenen? Bueno, Xabi. Mauro. Xabi, ez Xabi esateko. Barkatu, Xabi? Eneko bota dut aguk hitz egin dutu. Da, Xabi esateko, bai, maite dut. Nire txanda. Baina, zein zen enekoren maite duta? Ez du esan? Bete erdi gaiteo.
Ez, aipatu dugu, entzuten ari ginelako bendetaren udarako gau luzeak, hortik joan gara, bendeta eta peio reparaz eta handik bueltaka, aber noiz agurtu zen bendeta eta tal, jazta. Ze estrategia gu Kontua da, gu hasi garela izketan, baina enekok ez zuela bere maite duta esan. Gaur ezin da gauza asko eskatu, Ja, egia da, komeriak, Leña al fuego, bendeta. Ba, Baila. No hago aquí. Bendeta kriston pila gustatzen zaine. Ja, zuen, eske bendetak harrapatu zuen momentu bat, zuek 16 urte zenituztenean, arrakasta... Ni gaina San Juanetako kontzertu hori daukat burun, recuerdo son aukate. Kontzertu hori izan zen. Baina neko orduan zure maite duta mesedez. Ba, hau esan inberdet baita, baina bendetak bilaunan gozunen, etzan nahi polita izan, bueno, entzuleak izota gotatzen hasi ziren, hori ere, bueno, gertatu zen. Hori ere gogoratu behar da, bueno. Ez? Zure. Maite duta, maite duta. Kontua da, atzo, enekok parranda egin zuela, eta orduan, bere neuronak ari dira pixka bat sufritzen. Bea, pasatxan da, Xabi, zure maite duta, hau da tipoa. Nik maite dut urtero beti berdina pasatzen dela eta urtero aserretzen naizela. Ui. Eskopeterotan? Bai. Nik hemen proposame bat nahi dut udaletxera. 3etatik 4 eta 5 eskopeteroak larramenditik kanpo. Siesta ordua da? Baina txaron, zu... Ni ez naiz ateratzen. Zu ez zara kompainia, ez zara ateratzen... Nire plana izaten da urtero, goizean bizikleta, siesta, eta gerokoak. Baina eta siesta ozopatu egiten dizute tiroek. Beti etortzen dira batzuk, bum, egitera. Bueno, Pilera batean edo... Eta atzo berdina gertatu zaizun. Urtero. Oso ondo. Ziur naiz datorren urteko aurreikuspenetan kontuan izango dutela Xabi Arrietaren siesta urte. Bai. Ni azalduko nahi eskopetakin. Bordon ez da maite dut eza da. Hori da. Bai. Baina, bueno, maite dut urtero berdina pasatzea talare aserretu. Tradizioa. Bati pasako dala, baino. Hortxe usten dut. Noa dago libin, abestionekin. Bai. Gaur energiakin nago, Parrandari... Egen aitortu behar dizuet, kanto eskapatu gintzai dela. Nola eskapatu. Bai, autu zenuela jarriko. Enukela jarriko. Ba jarri beste bat. Bueno, ja entzuten ari gara, eta noa gozatzen ari da, niri kantoa ezait bat ere gustatzen, aitortu behar dizuet. Baina punto maite dut ez punturaino, baina ja jarri dut, jende opozik dago, zoriontxo dago, San Juana bukatu ja energia pixka behar deu. San Juana bukatu. Kontuz orain dik. Gaurko egun arizuko pixka aterako diogu. Bueno, no, azina zure maite duta. Oaingo zaukiten maite dut errexena. Dala, kainako 24. Atzoko guna, asko disfrutatu nuen. Nik esan marraukat ez naizela betidanik ateratzen eskopeterotan, nire konpainiakin, 3 urte edola, ingo ditu, edo lau, ezakit, baina super gustora ateratzen naiz, nireko harriako gatetzera 3 konpainia desberdinetan, eta polita iruditzen zait nola noiz behinka plazetan eta elkartzegean konpainia desberdinak, eta egun askotan kodrago ditzaite dugu, igual dala urteko egun politena askorentzat, barkatu Xabi, igual ez dutzat ez. Baina guk pilo egia da, barkatu inigo, baina egia da, egualdiak ez dula asko laguntzen. Baina bestela oso ondo dena. Super egun koloretxo iruditzen zait, eta asko maite dut egia esan, maite dut Tolosa, maite dut konpainia ezberdinak ikustea, eta maite dut elkainako gitarra, asko. Bai. Originalak, gaurko maite dutak, Eneko geztu ekarri, Xabitanoa geldu diote atzokoari. Bueno, batek alde txarra, beste alde ona. Oain alde neutroa. Oain goiuri. Begira, ni nator esatera, faltan botatzen dudala gauza bat, efemeridietan begira aritu naiz. Ze esan dut, askotan gertatzen zait, agian guk astelenetik ostiralera egiten dugu irratsaioa, eta batean, larun batean bada efemeride potoloren bat, eta haian ostiralean ez dugu aipatu, ze hurrengo egunekoa da, eta gero astelenean jada ez dugu aipatzen, ze asteburukoa. Eta orduan, nik tarteka begiratzen ditut, hurrengo egunetan datozenak eta topatu dut, kainaren 27an, hau da, larun batean, egingo direla 32 urte, Negu Gorriak taldeak kontzertu sorpresa bat eman zuela, Gipuzkoako epaitegiaren aurrean, kamioi batean.
Ni ez ninduen hola harrapatu negu gorriaken, zaletasunak, edo ez dut asko kontsumitu, ez dut asko entzun, baina hala ere, efemerido hori irakurtzen aritu naiz, eta pentsatu dut, zenbat gustatuko litzaidaken niri kontzertu sorpresa bat, bapatean horrela. Eta ez, azkeneko asteetako giro hau ez, ni joan nintzen San Mamesera, eta zetak ikustera, eta sarrerak banituen, bazagitzen bat, hilabete lehenago erosi nituen sarrera horiek, orain, begira, une honetan ez daukat sarrerarik erosita, etorkizuneko inongo kontzerturako, baina badakit iritsiko dela beste zerbait, eta, gezurra esan dut. Gezurra esan dut, erosita dauzkat, urtarrilean sarrerak izarok fikoan emango duen kontzerturako, ordan, gezurretan ari nintzen. Ordan, kontua da, esatera ninduala orain, garai hauetan, hainbesteko, ez da antelazioarekin edo sarrerak erosten diren horietan, faltan botatzen dudala, hauxe, negu gorriak egin zuen, bapatean, kontzertu sorpresa bat, kamioi batean, epaitegiren aurrean, hemen bazegoen, arrazoi bat epaitegian egoteko. Zein dan pena? Zen negu gorriaken kontzertori txapo. Orain, inorki egingo balu, batzutan gertatzen dira, makro kontzertu baterako sarrerak saltzeko izaten dela. Olako kontzertu sorpresak, soilik egiten ditugu, baldin eta etekin ekonomiko bat bideratzeko balio badute. Horretaz ari naiz, faltan botatzen dudala, horrela, bapaten, ez dakit non, eta kontzertu sorpresa bat, eta gaina, iragarri gabe, inon sareetan jarri gabe, eta bapatean kontzertu sorpresa bat, eta zuk dakizu, ez dakit, egian, zure amak egiten duelako lan ondoko kalean, eta bisatzen dizu, esateko, aizu, hemen jotzen ari dira, eta ordan joaten zara, sorte hori balin badaukazu, norbaitek esaten balin badizu, hauek hemen ari dira. Eta, efemeride hau baliatu nahi nuen, negu gorriaken efemeride hau baliatu nahi nuen, esateko, faltan botatzen dudala horrelako zerbait. Banik bi maite dut Oskar, bat izena eskutu, kontzertu sorpresa sorta bat ziren. Egiten zituzten leku ezberdinetan, leku hola xelebre xamarretan, eta jendeak erosten zituen sarrerak jakin gabe ze taldek joko zuen. Egingo du kontzertua demagun, ez dakit, Bilboko, Maldezarreko ez dakize tabernaren sotoan. Bale. Talde ez dakizun orden, 8 sarrerak salgai, 7 ate irekiera. Eta jendea mugitu egiten zen kontzertu horietara, eta behin jo genuen han Charlie and the Colors izeneko talde batekin. Zoritxarrez, Charlie Ingalatzarara joan zen, Iker eta Oriol Izarorekin jotzen hasi ziren, eta taldea pixka pikutara joan zen, baino oso proiektu polita zen. Eta, kontzertu haiek oso guapoak ziren, eta publikoaren aldetik ere topatzen zenuen, oso jende irekia musikarekiko, oso estilo anitzetan gustore ibiltzitekeena, eta oso esperientzia polita izan zen, orain Goiurik aipatu duen honetan, hau etzen Goiurik aipatzen duen girokoa, baina pixkat kontrako sorpresa, ez dakizu nori ikustera zoa zen, baina badakizu antolatzaiek zerbait interesgarria ekarriko dutela. Eta hori, polita iruditzen zait. Hori, Zarautzen egiten zuten. Baita ere leku gehiagotan egin dira, bai? Pasaren urtean egin zituzten bat baino gehiago, ez dakit oraindik jarraitzen duten, baina kontzertuak itxuan edo horrelako zerbait. Osa, zuk sarrera erosten duzu eta ez dakizu ze talde arituko den. Hori, gauza polita iruditzen zait. Liburuekin asko ikusi dut baita ere, ez? Liburuen da batean liburu bat dago eta estalita dago edo badauka, ez? Oparitarako jarrita dago eta ez du jartzen zinezu jakin ze liburu den eta aukeratzen duzu eta horrela, hor premisa da ez duzula azalaren arabera aukeratzen eta, bai. Gauza sorpresak ondo daude. Horixen ere maite dut bat. Eta bestea da ezagutzen dituzu uste denok, Ahmet eta Nur, Gazatik Turkiara, Estambulera, eta handik Euskal Herrira etorritako bi musikari. Tolosan bizi dira, Tolosan segituan hainbat musikariren lagun bihurtu dira, gurekin aritu ziren Saharari kantari ekitaldia, baina beste hainbat artistekin ere kolaborazioak egin dituzte. San Juanak lehen aldiz bizi izan dituzte Tolosan, eta zeuden bastante on fire, oso gora etorrita biziko zutelako herriko festa hori, gainera beste lagun batzuk euren kuadrilla bazkarira gonbidatu zituzten, beraz, we already have a kuadrilla, esaten zuten, ez? Eta orduan, manik izan 23 gauean, zoazten mesedez, San Juan Suaren kontzertura, Santa Maria Elizaren atari eder horretan, oholtza jartzen da bertan, irradaka dantza, irradaka kantua egiten da, kantu eta dantza, egiten da bertan
Odei Ertzabez batzaren kontzertutxoa, musika bandarena, txistulariak ere egoten dira, sua bitartean, oso momentu magikoa da, eta benetan, ni konektatzen hau, naiz eta Elizabaten atarian egiten den, plaza hori oso ederra delako, pixkat gure iraganekin eta gure nolabait, gizarte kosmogoniko izateko joera horrekin, ez? Eta hor, irrabaken inguruan, Itziarrotamendirekin hemen aritu ginen hizketan, zegoen, antropologiarekin, gure nortasunarekin, iraganarekin, konektatzen gintuen zerbait, San Juan Zortzikoa modernoagoa da noski, baina, Zortzikoa bada oso euskal musikaren ezaugarri horietako bat, erritmo bat beste inun horrela interpretatzen, jotzen, kantatzen ez dena, eta hori da gero eskopeterotan ere flipatu zuten, nik uste pixkat kontraesanetik ere ez, pentsa, beraien lurretatik ies egin bar izan dute bortizkeria militar eta geopolitikoaren ondorioz, eta gu hemen bagen biltzan alako arma alarde bat egiten, ze hori da azken finean atzo Tolosan egintzena, beste Euskal Herriko leku batzuetan ere bai. Kontraesan horietan, baina gustatu zaite ikustea, oso Tolosan barneratuta ikusi dutela euren burua eta jaia gozatzeko gogoa bazutela. Eneko, ez dizu utziko kontatzen zure maite duta. Zer diuze, venga, bozka ingo dugu. Xabi, Noa, Goiuri eta ni. Botoak Eneko maite duta ez egitearen alde? Bere aurka. Aurka? Anekdota bat, ez da? Nahi zena kontatu ezaket. Ni gaur alderazizko teoria. Normalen maite dut eza ekartzen du, ez dagoen ezer gaur resakare eta farra, buelta. Orduan baiet utziko diogu. Humorez jaiki da. Bai. Zein da zure maite dut anekdota danako hori, Eneko? Maite duta lehenik eta behin Itziarrotamendi. Hori da, ipatu dugu hemen, nik ez duzen Enekoren ama zela, ze Enekoren ama izan aurretik, bada dantzari, irakasle, ikertzaile eta beste gauza. Mila gauza, saltsa guztitzen ibiltza. Eta gero bestik gabe, nola ez dakaten maite dutik, anekdota bat kontatukot. Duela urte batzuk. Haizue, bazkaltzen ematen duzue, nahi baldin baduzue, erratza badugu hemen pixkat eta taberna garbitzeko. Baina... Anekdota bat kontatukot, duela urte batzuk, hau ez dakitzen batek jakingo duten, baina nik duela urte batzuk, San Juan egunetan, taberna batean nebilen lanean. Erratza pasatzen. Egia da, erratza, gauza asko egiten ditun. Eta, batzen nik tabernako jabearekin, egia esaten hasita, enuen harreman oso estua eta batzen harreman nahiko ikamikatsua, ez? Eta, hor, izategen itun liskar batzuk, gehien bat ez dut esango nire errua zenikan, baina jabearen aldetikan, zure akats guztiak azaleratzen zituen, esango du, publikoaren aurrean. Eta horrek ematezian, montuan mina, eta hor banitu duen, sentimendu asko nazten ziren, ni lanean negoen bitartean, ez? Eta orduan, gogoratzen naiz behin esan zitela. Ikusi duzu hor sartu den hori, kontuz horrekin, horri ura gaizkiesaka ibiltzen da, bestengatik. Eta kontuz horrekin, berari ondo zerbitzatu. Eta nik esan nuen, ados. Hori esan zidan nire jabeak. Eta, bazkaria normal emanion, dena ondo, eta bazkaria bukatu zuenean, etorri zan nire gana, gizon hori. Eta esan zidan, eskizakit, zenbateraino esan behar diren irainak hemen, aurrea dena edo... Zung nortu, eskizakit. Ondo inigo. Badakit zure jabea bat dela. Eta horregatikan emango dizut propina bat. Eta eman zidan 20 euroko propina. Eta hau da, benetako... nahikoa. Hau da, benetako anekdota. Zeona, bida, anekdota eta maite duta. Izue, Brigitte Bardoten un jour como notre entzuten ari gara. Eta segituan Eneko hori dagokio gurekin Orson Welles munduan murgiltzea. Ez barkatu. George Orwellen munduan murgildu behar dugu. Epa. Tu prends à jamais tout
eskertzen du jakiten lantaldea adi dagoela, eta Froga zen, ez? bai, garbi dago, eta atzoko ajea ondo gainditzen ari zaretela. Tu me prends l'amour, c'est un jour comme un autre, et pourtant tu t'en vas, et pourtant tu t'en vas, et pourtant tu t'en vas. Keep calm and bigarren kafea. Je croise mon reflet dans les vitrines, lui aussi me regarde. Entzuleo, gaurko saioa abiatzeko Eneko Iturbek eskuartean dauka hartuta George Orwellen 1984 liburu, lan, nolabait belaunaldiak eta pentsalariak eta hainbat mugimendu inspiratu dituen lana, hain zuzen ere gaur ekainaren 25 lotzen gaituelako Eneko George Orwellekin eta aitzaki ere baliatu dugu haren inguruan aritzeko. Hori da gaur ekainaren 25 George Orwellen jaiotze eguna da. Gaurko egunez jaiotzen 1903an, eta 1984 bada bere lanik ezagunena, ez dakit ezagunena izango den, hor bada ere baita aberen etxaldea, bi horien artean ezagunena ez bali bada ezagunenetakoa hori seguru, eta zergatik 1984, lehenik eta behin 1984 da 1949an idatzitako, berrogeita zortzien, markatu idatzitakoa, berrogeita bederatzean argitaratutakoa, eleberri bat delako. Eta, bertan kontatzen da mundu distopiko bat, hiru herrialdetan banatzen den mundu bat, Ozeania, Eurasia eta Ekialdeko Asia, eta mundu horretan, hiru herrialde horiek, agintzen duten herrialde horretan, bada mundu distopiko bat, kontrolean eta beste hainbat gauzetan oinarritzen dena, ez. Eta bada baita askok esaten dute, edo irakurri izan dutela askok, badela beldurrezko eleberri bat. Ez dakit zenbaterainokoa den beldurrezkoa, eta zenbateraino den bagian politikoa, ez, ze badu politika Orwellek zerbait baldin badu da politika, ze bera ere, izan zen militante bat, Espainiako gerra zibilan ere borrokatu zuen fasisten aurka, eta berak esaten zuen anarkista zela, baina nik uste dut, bai 1984 eta bai aberen etxaldean bai ikusten da baduela Troskiren eragina ere bere pentsatzeko eran, eta bere ideologian orokorrean Troskik izan zuela eragin bat. Eta liburu honetan, eleberri honetan ere ikusten da, kasu honetan, Stalini eta autoritarismoari egiten zaion kritika batez, kontroletik eta beste hainbat esparrutatikan ikusten dena. Eta baita bitxia da gaur egun, agian ez dugu autoritarismo hori ikusten, ez da begibistakoa, baina bai daude hainbat alderdi, 2026an, 1984an ikusten genituen, hainbat gauza gaur egun ikus ditzakegunak. Liburuan ikus genituen. Hori da, liburuan ikus ditzakegun, hainbat gauza ez dira agian zehatzak, ez dira horrela gertatzen noski, baino bai ikusten da, baduela zer pentsatzeko, liburu honek ematen duela bintzat. Orwellen distopia etzen hain distopikoa, edo hori erakutsi digu historiak eta urteen garapenak, hainbat lanetan ere horren inguruan osnartu da, eta horrengo minutuetan Eneko Iturbe eta Mendiren eskutik murgilduko gara entzuleok Orwellen munduan, Orwellen imaginarioan eta lan hauek suposatu duten karga politiko zein historiko horretan.
1949an, George Orwellek 1984 argitaratu zuenean, etorkizun distopiko bat margotu zuen. Erregimen totalitario perfektu bat, non alderdiak ez zituen soilik ekintzak kontrolatzen, pentsamendua bera ere. Gaur 2026an urrun gaude erregimen totalitario zurrun horretatik, eta hala ere Orwellen eleberriko kontzeptu asko egunerokoan ikus ditzakegu gure bizitzetan. Baina ez datoz alderdi batetik, teknologiaren, merkatuaren eta gure ohituren bidetik iretsi zaizkigu. Ez da ezinegona sortzea helburua, kontzientzia hartzea baizik. Lehena, pentsamendu bikoitza. Bi kontraesan aldi berean egia gisa onartzeko gaitasuna. Ez da autoengainua, prozesu kontzientea da. Eleberrian alderdiak esloganak ezartzen ditu. Gerra bakea da, askatasuna esklabutza da. Gaur ez da hain ezkutukoa, baina egiten dugu. Entzun gobernuat larrialdi klimatiko aldarrikatzen eta aldi berean erregaien industrian milioike inbertitzen. Bi errealitate kontrajarriak, biak onartzea eskatzen zaigu. Edo enpresa batek esatea, langileak dira gure baliorik handiena, eta hurrengo egunean kaleratze masiboak iragartzea. Langilei biak onartzea eskatzen zaie, familia sentitzea eta kalte ordaina onartzea aldi berean. Pentsaera bikoitza egunerokotasunaren osagai bihurtu da, kontraesanarekin bizitzen ikasi dugu, eta hori da hain zuzen Orwellek ohartarazi ziguna. Kontraesana onargarria denean errealitatea desegiten da. Bigarrena, zalantzazko pentsamendua. Pentsamendu arriskutsu baten aurrean adimena modu automatikoan hutsik uzteko gaitasuna. Blokeo kognitiboa entrenamenduaren bidez barneratua. 4 palestinos de una familia fueron disparados en la cabeza por las fuerzas de seguridad israelíes este domingo en el pueblo de Tamun. Los 2 niños de 5 y 7 años fallecieron junto a sus padres. Telebistan gozete baten irudi gordina erakusten dute minutu erdian, eta jarraian publizitate blokera jauzi egiten dugu. Ikusleak ez du trantsizioa zalantzan jartzen, empatia automatikoki itzali egiten du. Sare sozialetan injustizia baten berri duen post bat ikusi, haserrea sentitu eta hurrengo memera pasatu gara. Haserrea ez da ekintza bihurtzen, hurrengo estimuluak ordezkatzen du. Gakoa da ez dela ezintasuna, borondatezko ekintza da, pentsatzea saiestea erabakitzen dugu. Good morning. This is your warning. Hirugarrena, pentsamendu krimena. Pentsamendu deseoki bat izatea adierazi gabe ere. Eleberrian krimenik larriena da, beste guztien sorburua. Gaur, ez du alderdiak zigortzen, gizarteak, enpresek eta algoritmoek baizik. I don't know if you'll be in any danger. Txinan, puntuazio sozialeko sistemek herritarren portaera ez ezik haien sareko elkarrekintzak ere aztertzen dituzte. Etorkizuneko joera desegokiak aurre ikusteko. Pentsamendua krimen bihurtzen da gertatu baina lehen. Ez da ekintza zigortzea, aukera zigortzea da. Some get away with it. Some get away with it for many years and are not punished. But some are. Laugarrena, aurpegi krimena. Aurpegiaren keinu batek pentsamendu okerra adieraztea. Eleberrian pantailek eta mikrofonoek etengabe kontrolatzen dituzte herritarrak. Gaur, kamerak eta softwarea. Hainbat herrialdeetan segurtasun kamarak aurpegi ezagutaz hornituta daude eta emozioak detektatzen dituzte. Manifestazio batean parte hartzea edo polizia baten aurrean keinu bat egitea zigor administratiboaren arrazoi izan daiteke. Eta salaketa zibikoa sare sozialetan. Herritarrek beste herritarren aurpegi krimenak salatzen dituzte. Ospakizun batean irribarrerik ez egitea,
Dolu ofizialean barre egitea, aurpegia ez da pribatua. Keinurik txikiena ere epaitua da. Whose existence I cannot prove or disprove. Looking at everybody all the time, every single day. But you're gonna find it's not been looking at me in the same strange way that it's been looking at you. Bosgarrena, ahaztutako ahoa. Aurpegian automatikoki jartzen den babesa, lo zauden bitartean pentsamendu okerrak hitzez ateraz daitezen. Inkontzientea ere ez da segurua. Gaur autozentsura teknologikoa. Webkamaren gainean pegatina jartzen dugu. Hackerrek edo enpresek baimenik gabe graba ez gaitzaten. Norbere burua babesteko keinu txikia, baina zaintzan onaikoaren beldurra islatzen du. Ahaztutako aho garaikidea. Alexa, itzali. Laguntzaile virtualen mikrofonoa eskuz desaktibatzea etxeko elkarrizketak grabatu ez daitezen. Enpresek pribatutasuna errespetatzen dutela diote, baina erabiltzaileak ez dira fio. Lo gauden bitartean ez gaituzte kontrolatzen, baina esna gaudenean ere babestu egiten gara. Zaintza ez da kanpokoa, barneratua dugu. Alexa, piztu. Seigarrena, neohizkuntza. Ozeaniako hizkuntza ofiziala, alderdiak diseinatua pentsamenduaren esparrua murrizteko. Hiztegia murrizten da urtero. Gaur ez da alderdi bat, korporazioak eta algoritmoak dira. Korporazio handiek bere hiztegi propioa sortzen dute. Kolaboratzaile langilaren ordez, sinergia baliabide murrizketaren ordez, eraldaketa kaleratzeen ordez, hitz berri hauek ez dute errealitatea deskribatzen, ezkutatu egiten dute. Eta sare sozialetako emojiak. Emozio konplexuak aurrez definitutako ikonoetara murrizten dira. Gustatzen zait, maite dut, haserretzen nau, tristetzen nau, botoi bakar batekin. Emozioen ñabardurak desagertu egiten dira. Hizkuntza sinplifikatzean pentsamendua sinplifikatzen da, eta pentsamendua sinplifikatzean kritika desagertzen da. Did you really want? Did you really want? Did you really want? Did you really want? Zazpigarrena, neohizkuntzaren 3 hiztegiak. A-hiztegia, eguneroko, emojiak, lol, okei, stikerrak, komunikazio azkarra, baina semantikoki pobrea. Hizkuntza sinplifikatzen ari da, erosotasunaren eta abiaduraren izenean. B-hiztegia, politikakoa, komunista, fascista, populista, hitzok ez dute deskribatzen, etiketatzen dute. Aurkari politikoa isilarazteko erabiltzen dira, esan nahi zehatza lausotu egiten da eta karga emozional hutsak geratzen da. C-hiztegia, teknikoa, kriptoaktiboen hiztegia, adimen artifizialarena eta medikuntzarena. Hiztegi hauek ulertzea ezinbestekoa da erabaki publikoetan parte hartzeko, baina herritar gehienak kanpoan geratzen dira. C hiztegiak teknokrata klase bat sortzen du eta profanoak baztertzen ditu. 3 hizkuntza, 3 maila eta maila bakoitzean parte hartzea eta kontrola desberdinak dira. Zortzigarrena, hizkuntza zaharra, neohizkuntza ezarri aurreko ingelesa, gero eta debekatuagoa. Hizkuntza zaharraren desagerpenarekin iraganeko pentsamendu konplexua desagertzen da. Gaur ez da debekua, abandonua da. Munduan, 2 astean behin hizkuntza bat desagertzen da. Hizkuntza bakoitzarekin mundua ulertzeko modu bat, ezagutza bat, komunitate baten memoria. Hizkuntza zaharraren desagerpena ez da fikzioa, prozesu erreala da.
Eta neologismo teknologikoen inbasioa. Hizkuntza arrunta ordezkatzen ari da termino berriez. Googleatu, whatsappeatu, like, streaming, ez dira hitz berriak soilik. Plataforma pribatuen markak eta kontzeptuak eguneroko hizkuntzan txertatzen ari dira. Hizkuntza zaharra ez da debekatua, zaharkitua da, eta zaharkituta geratzen dena ahaztua da. Bederatzigarrena, proleak eta barne eta kanpo alderdiak. Eleberrian 3 klase daude. Barne alderdia, kanpo alderdia eta proleak. Gaur egitura ezberdina da, baina funtzioa bera da. Barne alderdia, munduko biztanlearen 1% aberatsenak gainerako 89% ondarea baino gehiago du. Elite honetako kideek ez dute kargu publikorik behar, aberastasunak ahalbidetzen die gobernuetan, komunikabideetan eta teknologian eragitea. Ez dira ikusten, baina haien erabakiek milioika pertsonaren bizitza baldintzatzen dute. Kanpo alderdia, mendebaldeko klase hartain prekarizatua. Bere kideek egonkortasuna galdu dute, baina badituzte galtzeko beldur diren gauzak. Hipoteka, autoa, oporraldiak, beldur horrek immobilizatu egiten ditu. Ez dira sistema aldatzearen alde borrokatzen, eskuratu dutenak galtzearen aurka baizik. Eta proleak, ekonomia informaleko langileak, zerbitzuetakoak, zaintza lanak egiten dituzten etorkinak, gizartea sostengatzen dute, baina ikustezinak dira. Haien entretenimendua TikTok, Instagram Reels, bideojokoak eta loteria. Eduki amaigabea, kalitatez eskasa, baina oso entretenigarria. Proleek ez dute pentsatzeko astirik, urrengo soldatarekin kezkatuta daude, eta hori da hain zuzen sistemak nahi duena. Amargarrena, minaren 101. gela. Pertsona bakoitzaren beldurrik handiena gauzatzen duen tortura gela. Gaur, ez dago gela fisikorik, datuak eta algoritmoak dira. Eta 2014an Facebookek esperimentu emozional bat egin zuen, erabiltzaileen jarioen eduki positiboak eta negatiboak erakutsiz. Haien emozioak manipulatzea lortu zuten, Mark Zuckerbergek berak esan zuen. Gure burmuina zuzenean interfaziatu daitekeela. Minaren 101. gela da. Beldur eta antsietateen ezagutza horien bidez manipulatzeko. Ziberkriminalek datu intimoak lortzen dituzte eta argitaratzeko mehatxua egiten dute. Minaren 101. gela ez da gela fisiko bat, enkriptatutako fitxategi bat da. Biktimaren bizitza suntsitzeko ahalmena duena. Eta epaiketa sozialen lintxamendua sare sozialetan. Pertsona baten akats bat milioika ez ezagunek epaitzen dute. Heriotza mehatxuak, lanetik kaleratzeko eskaerak, beldurrik handiena gauzatzen da. Minaren 101. gela banatua da eta voluntarioa. Edo nork har dezake torturatzailearen papera. Mila 1949an George Orwellek erregimen totalitario baten arriskuez ohartarazi zigun. 2026an erregimen hori ez da existitzen forma horretan, baina haren mekanismo asko egokituta eta finduta gure egunerokoan daude.
Gure kontsumo ohituretatik, gure sare sozialetako elkarrekintzetatik, gure erosotasun nahitik eta gure beldurretik datoz. Orwellek ez zuen iragarri totalitarismoa, gizakiak boterearekin duen harremana iragarri zuen, eta harreman hori ez da desagertu, itxura aldatu eginda. Beraz, galdera ez da, noiz iritsiko da 1984. Galdera da, zer egiten ari gara egunero sistema hori mantentzeko. Keep calm and bigarren kafea. Historiako liburuetan, ikastolan, dokumentaletan edo filmetan, askotan entzuten dugu naziek Alemanian eta Europan izan zuten botereaz, juduen jazarpenaz edo holokaustoaz. Baina askotan, zifren, datuen edo gertakari handien bidez kontatzen zaigu historia. Eta horrek zaila egiten du benetan zer gertatu zen irudikatzea. Gaur, hain zuzen ere, 79 urte betetzen dira Ana Franken egunkaria lehen aldiz argitaratu zenetik. 1957ko ekainaren 25ean izan zen. Kontakt argitaletxeak Annelies Marie Frank, Ana Frank izenez ezagunagoa zen neska gaztearen egunerokoa argitaratu zuen. Ezkutuan igarotako urte haietan idatzitako orrialde haiek mundu osoko milioika irakurlengana iritsiko zirela nekez imaginatuko zuen. Izan ere, Ana Franken egunkaria ez da soilik bigarren mundu gerraren testigantza bat. Historiaren barrura sartzeko leiho bat bada ere. Garai hartako beldurrak, ametsak eta eguneroko bizitza nerabe baten begietatik ezagutzeko aukera ematen duelako. Garai hartan, inor gutxik pentsatuko zuen neska judu batek ezkutuan idatzitako orri haiek mundu osoan milioika pertsonaren gara iritsiko zirenik. Ordutik, munduko hizkuntza askotara itzuli da, tartean euskarara ere. Milioika irakurlek ezagutu dute haren historia, baina zer gertatzen da gazte baten ahotsa hizkuntza batetik bestera eramaten denean. Zer aurkitzen da testu horretan gaur egun ere hainbeste pertsona hunkitzen dituena. Horri guztiari buruz hitz egiteko gaur gurekin daukagu Ana Franken egunkaria euskarara ekarri zuen itzultzailea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera Josu Zabaleta. Egunon. Egunon, Josu. Tira, goiurik bi galdera egingo dizkizu Ana Franken egunkariarekin zerikusirik ez dutenak, gerora murgilduko gara burubelarri elkarrezketan, baina gure gonbidatu guzti egiten dizkigun bi galdera hauek dira. Oida, nik bi egingo ditut, baina zuk aukeratu behar duzu bakarra erantzuteko. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela, baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain arteko guztia, konta dezakela soilik zure bizitzako etapa bat, galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Beraz, bi galdera horietako bat aukeratu behar duzu, eta horietako bat erantzun. Gonbidatu guzti egiten dizkigu galdera hauek, ez da ezer pertsonala. Hori lehenagotik abixatu behar, Gai, ez da. Bestela, etorri eta galdetzen diazu hemen aurren. Ba ez dakit. Erra jarri diazu. Beira, orain dela urte mordo bat, euskerako irakasle nintzen, aipatu beharreztan leku batean, eta nire ikasleetako bat fusilatu egin zuten. Humberto Baena. Hanko gatuko dugu pelikula, beraz.
Tira, gure galderak erantzun da, noa zurea da txanda. Bai, Josu, hain elkarrezketakin pixka bat azteko, labur nik azalduet itzatutan, Ana Franken historia sareran, baina agian egongo dira entzule batzuk ez dakitena zertaz hitz egiten agire garen ez. Konta iguzuzuk pixka labur zure hitzetan, zer den historia hau, Ana Franken historia hau? Lehen da bizi beste gauzatxo bat. Ez da euskarara egiten dan lehenengo itzulpena. Lehenengo itzulpena egin zuten Rudolf de Reik, hizkuntzalaria, etorri zen euskara ikasteguntza, eta hormaiztegin aurkitu zuen neska gazte bat, arekin batera, neska gazte bat olain deitzen da Mari Carmen Garmendia, Eusko Jaurlaritzan konseileare eta izan dagoa. Horrekin egin zuen kapitulu bat behintzat itzuli eta argitaratu zuten egan aldizkarian. Orduan, eta geroago niri eskatu zeaten itzulpen hori egiteko, uste dut ereinek eskatu zeidala, ez dakit neu proposatuta edo beraien gandik etorri zen. Bueno, orduan, zertan datzan historia. Historia da, naziak Holandan sartu zirenean, hogeita ez dakitzen bat 1000 judu eskutatu egin ziren. Eskutatu ziren bazekitelako, eta hain zuzen Ana Franken familia ere Alemaniatik etorria zen. Izatez, gurasok eta alemana ziren. Orduan, horiek etorri ziren, eta bazeukaten olako fabrikatxo bat, eta fabrika hortan eskutatu ziren. Baldintza ziren, beko pisuan lantegia zegoen, lehenengo pisuan bazeuden ofizinak eta olako gauzak, eta bazegon baita ere etxetxo bat. Eta hor eskutatu zen familia hori eta beste batzuk. Langileetatik ofizinan lan egiten zutenak eta bazekiten, han eskutatuta zeudela, baina bestek ez. Horrek baldintzatzen du pixka bat horien bizitza, ze langileak zeuden bitartean eta ofizinalen lanean ez zegoen bitartean ezin zuten ia muitu ere egin. Zaratarik ez ateratzeko eta jendeaz konturatzeko gainean norbait bizizela. Bulegoa lanean hasten zenean, beste zarata batzuk eta zeuden, eta orduan ez zuten halako problemarik. Baina harremanak zeuzkaten bertakoekin eta horian. Orduan hor pasatu zituzten 2 urte, baldintza horietan, baldintza horiek, hain zuzen baldintza dira, baldintzatzen dute hangoen bizitza, eta baldintzatzen dute 2 aizpen bizitza, eta gurasoena, eta beste batzuk ere badaudean, eta hien guztien bizitza. Baldintza horiek esate batako isiltasunaren baldintzak zer dakar, azkenean ezin dutela dantzan jardun, ezin dutela musika jarri, ezin dutela gauza batzuk egin, ze egiten dute irakurri. Irakurri eta batzutan lantegiak uzten duenean arratsaldetan eta hola, irratia entzun da holako gauzak. Baina bitarten egon behar dute isilik eta irakurtzen. Orduan horrek pixka bat sortzen du baita ere baldintzatzen ditu afizioak eta egiteko gauzak eta hori dena. Orduan hori da egoera. Azkenean norbaitek seguru asko oraindik ez da jakin nork eta nola salatu egiten ditu. Salatuta, kalkulatzen da Holandan ezkutatuta zeudenetatik 18.000 pertsona edo naziek harrapatu zituztela. Batzutan bati bota izan zaio kulpa, beste batzutan beste bati, ez dakite, oraindik ez da gauza segurua. Kontua da, handik eraman zituztela ia zeatara, konzentrazio esparruetara, egon ziren bat baino gehiagotan, etorri izan gerra bukaera aldera, ia konzentrazio esparruak isten eta ari ziela, orduan eraman zituzten azkenengotako bat izan zen Bergen-Belsen, baldintzak garai hortako literatura, esate bateko Primo Levirenak, eta irakurtzen baldin badira ikusten da, batez ere gaixotasunak eta izan ziela, eta hauek hil ziren seguru asko tifusekin.
bi zerak. Orduan, bitartean idatzita zeuzkanak, detenitu zituztenean, sartu zan bat, ja, beraiekin egoten zena, sartu zan bat ikusi zitun paper guztiak eta zeudela lurrean bota eta horrela, bildu zitun, gorde zitun, gerra ondoren ia aita salbatu zen, aita azaldu zenean, ara, ez zion eman aitari. Eman zion aitari jakin zuenean Ana Frank eta bere aizpa hilda zeudela. Orduan eman zizkion. Eta aitak hori pixka bat begiratu, filtratu, gauza batzuk, zentsura pixka dein, eta gorde zuen, argitaratu zuen, eta hori da lehendabiziko argitalpena. Geroztik beste argitalpen batzuk egin dia falta ziren gauzak eta sartuz. Gainera, Ana Frankek berak momentu batean hartzen ditu bere zeak momentu batera arte idatzitako egunkariko datu guztiak eta hasten da liburu bat idazten. Baina liburu bat idazten 15 urtekin. 16 betetzeko hortxe. Hasten da idazten. Zergatik, erbestean zegoen zeako Holandako gobernuak irratiz, Londresetik, esaten du idazteko egunkariak eta horrela, eta hori dana gerra ondoren argitaratuko dela. Eta hori hasten da Ana Frank begiratzen zer idatzi duan, gauza batzuk kentzen ditu, beste batzuk ordenatzen ditu, eta hasten da liburu hori idazten. Eta hori da, geroztik argitaratu dena, geroztik osatu dena, eta azkenengo osatu den, definitibotzat ematen den liburua da nik itzuli nuena. Bueno, Josuain, entzula ondo kokatu dugu historian. Gaurko eguna garrantzitsua da, izan ere, gaurko egunez, baina duela 79 urte, argitaratu zen liburu hauek, 1947ko kainaren 25 zen, hain zuzen, noski urte asko pasa dira, zuk zergatik uste duzu jarraitzen duela hainbesteko interesa pizten historionek? Anekdota bat kontatuko dizut. Badago italiar bat, Roberto Dagnino du izena, txondituta utzi nuen duen behin telefonoz deitu zidan eta euskeraz. Baina euskeraz, ari izan hitz egiten Holandako literaturaz. Bere espezialidadea Holandako literatura italianoa izanik, eta momentu hontan Estrasburgoko unibertsitatean erakusten du Holandako literatura eta Berlingo unibertsitatean euskera. Pentsa nolako jendea daukagun munduan. Bueno, horrek galdera hori bera egiten zuen. Osea, Ana Frank da Holandar literaturaren adierazpen bat, ala da munduko literatura. Beste galdera batekin ere erantzun daiteke pixka pistak emateko. Biblia zer da? Hebraierazko literaturaren erakusgarri bat, edo aramierazkoa, ala munduko literaturaren. Ustetia dagoneko esan daiteke munduko literatura dela. Nik uste Ana Franken egoera hortan idatzi izanak, hain gazterik idatzi izanak, eta horre guztiak, ez kentzen dula zeako Holandako literaturatik, eta bihurtzen dula munduko literaturara. Eredua da. Eta nik uste dute eredua dela, ez bakarrik Ana Frank, bezik eta Ana Franken egoera. Zergatik egiten da, zer pentsatu asko ematen du. Zergatik egiten da idazle. Nola egiten da, edo zerk egiten du idazle, garai hortan. Eta gainera bere bizitza planteatzen du. Bere bizitzaren zenbait gauza, aitak lehenengo edizioan, lehenengo argitalpenean, kendu egiten ditu. Esate baterako, gurasoekin ditun eztabaidak. Borratu egiten ditu. Sexuari buruz esaten ditun zenbait gauza. 14-15 urtekin, hori kezka hori badu, eta orduan planteatzen ditu gauzak, gaina badu erdi mutil lagun bat, antxe bertan bizi dena,
eta arekikoak eta hori dana kontatzen ditu, eta orduan hori dana aitak kendu egiten du. Alegia, aitak edo garai hartako moralak. Aitak da garai hartako morala. Eta garai hartako bere klase sozialeko morala. Aitak bankeroa izan dakoa zen. Orduan, hori dana agertzen da horretan. Nik uste hori planteamendu edo arrazoiedanak universala diela eta balio dutela edozein lekutan. Nik uste dut horretik dela. Aipatu duzu ez, Ana Frankek testu idatzi dizuenean, egunkaria oso gaztea zen, izan ere 13 urterekin hasi zen idazten testua. Zer uste duzuzuk daukala Ana Franken testu honek gaur egungo irakurle berriak unkitzeko? Bere bizitza. Bere bizitza eta bere bizitza ez dala gauza lau bat irristan dijoana, besterik gabe, ez da arazoak ditun bat, denok arazoak dauzkagun bezala. Adin hortan eta baitan nerean ere. Orain arte ongea testuaren, hilburaren beraren indarra zitze egiten pixka bat, ez? Historia bera nahiko historia garrantzitsua eta importantea da. Baina zuk zeneukan beste zeregin garrantzitsuan noski, literaturan dena testu honi euskarazko ahotsa jartzea. Nola iritsi zaizun proposamena, egunkaria euskaratzeko proposamena zuri? Nik lehen da bizi beste gai bat sartu nahi nuke. Hor, nola egin zen idazle, Ana Frank. Batetik, seguru asko beste zer eginik ez zeukatelako, eta orduan hasten da, gutunak idazten, bere kitiari, baina badago beste gauza bat normalen aipatzen ez dena, eta badago beste liburu, beste testu mordo bat, Ana Frankek utzia, eta argitaratzen ez dena, ez da erraza argitaratzen. Alegia, momentu batean, aitak esaten dio, irakurtzen ditunean, gauzak irakurtzen ditunean eta liburuak irakurtzen ditunean, beretzat deigarri dien gauzak zergatik ez ditun apuntatzen eta horrela. Eta hasten da apuntatzen, beretzat deigarri dien. Nik uste dut hortik hasten dela idazlea. Zergatik horrek irakurketa aldatzen diolako eta idazteko velozidadeare aldatzen diolako. Ia ez du improvisatzen. Ia ari da gogoeta baten ondoren idazten. Bere komentariotxoak edo zerekin lotzen ditun, aurkitu ditun esaldi edo parrafoiek edo pasartioiek. Orduan, azkenean idazle batek egiten duena hori da. Idazle bat ez da hizketan ari den bat, liburu bat hizketan ari zaizu, baina liburu horren atzean dago asko pentsatuta idazten hitz egiten dizunen bat. Eta hori hortara bihurtzen hasten da Ana Frank. Nik uste dut hori irakaskuntzarako oso kontuan hartu beharko litzakela. Pixka bat, irakurtzen dezunean hasi apuntau eta komentatu. Orduan, nik uste dut hortik hasten dela. Eta beste partea zein zen? Zuri nola iritsi zitzaizun, Ana Franken egunkaria euskaratzeko proposamena. Ez naiz gogoratzen oso ondo. Ez dakite neuk proposatu nuen, ze garai hortania baneuzkan hori irakurtzeko moduko alaba eta semea, eta haientzat ia badira urte batzuk hain izela badaukat nik nire editoriala, oraindik ere, txupatxusak, etxerako liburuak, eta egiten ditut, ikusten dudana hau ez da argitaratuko, edo egiten du liburu bat, 8 ale, eta ematen diet. Gaur egun dagoen teknologiarekin hori egin leike. Nik egin izan dut, hartu liburu bat PDF-ean, txikientzat, testu, marrazkiekin eta dana koloretan eta horrela, esportatu dena, PDF batetik esportatu dena, argazki bezala, argazki horietan borratu testua, berriro montatu, euskerazko testua sartu, eta liburua egin eta umei eman. Gauz horiek egin lehizkela gaur egun badago teknologia hortarako, eta nik uste dut eskolek eta aprobetxatu beharko luketela ze gaina oso merkeateatzen da.
Liburu tegitan baino merkeago, ez pentsauk. Osea, 200 pagina, koloretan, kuatrikromian, dana pagina guztiak marrazkiz beteta, uste dut egoen dela 5 bat urte edo 8 euro atera zitzaidan ale bakoitza, 8 ale aterata. Zoaz dendatara egolako prezioak ikustera. Beraz, eskoletan eta badago hori egitea. Personalizatzea, ontarako, nola egiten dugu, Tolosari buruzko liburutxo bat, gure umentzat. Hori egitea. Orduan, hola, ez dakit, hortarako egin nuan, edo ereinak eskatuta, naiz gogoratzen. Josu noskiz, itzultzairen lana ezinbestekoa ez, liburuak hainbat hizkuntzetara egokitzeko, eta zer esanik ez, hain garrantzitsuak diren, historia hauetan ez, Ana Frankena bezala, zer ardura sentitzen da hain ezaguna den liburu bat euskarara itzultzean? Hombre, bildur pixka bat eta guzti. Baina, kontua da, badaudela medioak hortarako. Nik esate bateko, hau ez dut itzuli holandesetik, nik ez dakit holandesez. Ez dakit. Orduan, itzuli nuen, baneuzkan gaztelaniazkoa, frantsesezkoa eta inglesezkoa, bintzat. Geroztik baditut beste batzuk ere, liburu honen beste itzulpen batzuk. Orduan, itzulpen horietan oinarrituta, lehendik egina banuen beste itzulpen batzutarako tarrela baliabide informatikoak esaldi bat itzuli behar nuenean beste liburutatik ekartzen zian kolore banatan ekartzen dit esaldi horren itzulpena beste liburu batetik hartu jarri gorriz eta gero ondoren beste batetik hartu jarri urdinez eta azpian. Eta orduan horri begira itzultzen dut. Kasu hortan holandesez ez nekin. Asmazio hori egin nuen batez ere hiztegietara eta begiratzeko errezteko, ez? Baneuzkan frantsesetik euskerako hiztegia, baneuzkan gaztelanetik euskerako hiztegia, orduan testua bertan baldin badukozu ez dakuzu idatzi beharrik ere, eta begiratzen duzu eta egiten duzu, ez? Ari baldin bazera eman dezagun, inglesetik edo ari baldin bazera euskeratzen. Orduan, lehen da bizi hortarako egin nuan, gero konturatu nintzen batzutan disparateak eta dana aurkitzen zenitun, itzulpen horietan. Eta gero ikusten zenitun, itzultzaile horiek izan dituzten problemak, beren hizkuntzatara itzultzeko edo ikuspegiak. Eta kaut, testu literario bat ez da esaten duena bakarrik. Ezik eta esateko modua, esateko doinua, hori dena. Komunikazio bat sortzen da eta komunikazioan gauza asko sartzen dira barnean. Eta hori nola egiten duten. Eta azkenean, bakiz nola laburtuko nuken, zokartzen duzu eta nik egin nuen bezala 3 hizkuntzatatik edo momentu hontan ia naiz eta hizkuntza bat ondo jakin, ni beti beste hizkuntzetako testuak ere beti eukitzen ditut, ze niretzat aberasgarri da. Azkenean zer gertatzen da? Ia dala nola irakurle klub bat, ia kasi irakurle klub bat, beste itzultzaileak eta ni. Ze beste itzultzaileak izan dituzten problemak eta bidanak agertzen dira, eta daude klub batean gaude, denak aizaizkit hitz egiten eta kontatzen ze problema izan dituzten. Eta hori edana kontuan hartuta itzultzen dut. Orduan, honekin antzeko gauza bat egin nuen. Ze ona. Dagoeneko amaira arauntzuaz, Laizer. Berezitasunetako bat da, liburorena ez direla historialari baten edo heldu baten hitzak, baizik eta aipatu bezala, neska honek Ana Frankek idazten hasi zenean 13 urte besterik ez zituen, eta 2 urte eraman zituen bera deitzezion atzeko etxe honetan idazten, ez? Zaila izan da nerabe baten, kasu honetan 13 urteko neska gazte baten, ahotsa euskaraz naturaltasunez eramatea? Ez pentsau. Ze neska oso gaztea zen, baina asko irakurria, eta ia idazle bihurtzen hasia, eta batez ere, ez dakit bereatik edo inguruak eskatzen ziolako edo oso garbia. Idazten oso garbia. Orduan, ez dauka esaldi bat bukatu gabe. Orduan, hori ez da hain zaila itzultzen. Asko ze zaila izaten dira, beste batzuk, esate bateako bat, tokatu izan zaite Camilleriren liburu bat.
Kamilleri, azten nintzen itzultzen, eta iztegietan eta behiratzen nuen, italierazko iztegietan eta gauza batzuk etzien agertzen. Eta zer da hor? Eta hasi nintzen begiratzen, eta zan Siciliano. Siciliako izkera. Eta hasi nintzen begiratzen bere gauzak eta horrela, eta behin ikusi nuen YouTubeen, berekin egindako entrevista bat, eta han esaten zuen, berari gustatzen zaiola argitaratzea, berak idatzita bezala. Exacto. Eta ze gaina, Sicilianoa eta sartzen zuela, ze bestela bere aitak ez zuela parrerik egiten, eta bere gustatzen zitzaiola aita parreitea. Eta orduan, eta baina nola idazten zenuen, hasieran boligrafoz eta horrela eta lumaz, eta gero makinaz, baina beti egiten dezu akatzen bat, eta orduan nula borratu, eta berriro kopiatu, eta sekulako lana. Eta gero lagun batek ordenadore bat oparitu ziola, eta izu, horrekin ondo, horrekin ondo. Baina, ni idazten nahi naiz, eta derrepente nun hasten zaidan ordenadorea, beno, gorriz azpimarratze. Eta orduan konturatu nintzen. Hau da Xuxen. Italierazko Xuxen, jarri nuan. Nere ordenadorean jarri nuan italierazko Xuxen, eta azpimarratzen zidana banekian, hau Sicilianoa da. Orduan, hori nola itzultzen dezu euskerara. Hasi nintzen begiratzen, eta azkenean 3 tesis doktorali irakurri nituen Kamilleriren itzulpenari buruz. Eta nola esate bateko Frantzin sartzen zituzten zeako Siciliano zenean Marseillako frantzesaren tokea. Inglesez bat olako lumpen izkera bat, baina euskera ze jarri behar nuen. Azpetikoa, edo bermeokoa, erderaz ez egon ezer. Erderazkoak ez dira enteratu. Hortaz, euskerazkoak ere ez nintzen atrebitu. Hori bere egiten, ez? Orduan, gazte baten idazkera, bai, badago, baina zearen Ana Franken kasuan batez ere da bere edukia eta adierazi behar dena argi. Eta berak nahiko argi adierazten du. Orduan hori. Oren bai, Josu, azkeneko galderara iritsi gara dagoeneko, beti izaten da, liburu bat irakurtzen dugunean, denok ikasten dugu zerbait bertatik. Zure kasuan adibidez, horrelako historia batekin, Ana Franken testua idazten, zu zer ikasi duzu urte hautan, guztietan? Batez ere, niri zer gogo eta egin eman dit nola bihurtu zen idazle, eta zer egin beharko litzateken irakaskuntzan, aurrak irakurle edo idazle bihurtzeko. Gogoan daukate, orain dela gutxi ez da telebistan edo nuntzan, haizien galdetu zioten bati, eta psikologoa edo zertzen, ia nola egin ziteken, nola lortu ziteken umek idazle izatea, edo irakurle izatea. Eta, bueno, ez dakize teoriak eta hasi ziren eta horrela. Eta ne hartzen esaten nuen ez. Hori dana egia da, baina ez, erdia da. Zuk irakurri. Zuk idazle, irakasle, zeuk irakurri. Eta zeuk irakurtzen baldin badezu, antzemango zaizu eta kontatuko diezu gauzak. Ni seguru nago, edo ia seguru, zergatik gustatu izan zaidan beti irakurtzea, eta zergatik bihurtu naizen literaturzale. Nire txikitako geografiako irakasleak ematen zizkigun liburuak irakurtzeko, eta handik astebetera etortzen zitzaizun, eta esaten zizun, aliatu zea, 7. kapitulura aliatu zea? Ez, haindik ez. Honena falta dezu, haindik ez. Baina arek buruz egin liburu hori, eta komunikatu iten zizun. Zaizu, honek liburuk irakurtzen ondo pasatzen baldin badu, nizeatik ez. Eta alaxe hasten zea. Eta gero, idazten ere berdin, idazten ere bide beretik hasten zera. Orduan, eta gero euskeraz badago beste problema bat, eta nire itzultzaile bezala ezin dute esan gabe utzi, eta da irakaskuntzan oraindik
hizkuntzei buruzko gaietan badaude ingles, eta hor ingles erakusten da, badago gaztelania erakusten da, badago euskera eta euskal literatura, eta orduan erakusten da euskera eta euskal idazleek idatzitakoa, eta gero dago literatura, eta hor erakusten da gaztelaniaz dauden munduko liburuak. Baina ez da erakusten mundua euskerara ekarrita. Eta handu lertxonek inoiz esan izan du, horri buruz, berak aholkatzen diela idazle berriei itzultzeko. Zergatik, itzultzen naizeanean handakarren esan berdezu, eta ezin diozu iesin. Zeureak idazten nahi baldin bazea, orduan iesin dieze egizu, baina bestela ez. Eta orduan behartuta zaude, pentsaera konpleju bat islatzen euskeraz. Eta behin galdetu nion zer gertatuko litzake euskal irakurleak oituko balira euskeraz itzulpenak irakurtzera. Asko zere gutxiago saltzen da. Zer gertatuko litzake? Igual bate baino gehiago ikastaroak egitera joan behar de pensamiento komplejo. Entzuleok, Josu Zabaletaren azken erantzun honekin agurtu ere egin beharko dugu, 79 urte, han Franken egunkaria argitaratu zenetik, eta guk itzultzailea Josu Zabaleta ekarri dugu argurera. Honen inguruan, itzulpenaren inguruan, eta beste hainbat gaien inguruan zagartzen joan dira hausnartzeko, beraz, Josu mila esker, eta bigarren kafe bat ere hartuko dugu, etorkizunean. Zuei mila esker. Nahin asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hogeigarren mendearen lehen hamarkadak. Euskal Herrian aldaketa kultural ugari. Industrializazioak, gizartearen modernizazioak eta Europatik iristen ari ziren korronte berriek eragina izan zuten garaiko euskal gizartean. Testuinguru horretan, hainbat idazle eta intelektual euskararen eta euskal kulturaren etorkizunari buruz hausnartzen hasi ziren. Gauzadanetan dakusat, barretak kanten priseak. Garai hartan sortu zen euskal literatura berritzeko helburua zuen idazle belaunaldi bat, eta horien artean figura nagusietako bat izan zen Esteban Urkiaga, Labaxeta izenez ezagunagoa. Poeta eta kazetaria izateaz gain, Labaxetak euskarazko literatura modernoa sortzeko apustua egin zuen. Bere lan nagusietan euskal kultura, nortasuna eta bere garaiko kezka jaso zituen. Euskarak literatura moderno bat egiteko gaitasuna zuela erakutsiz. Baina zerra. Gaur egun, ia mende bat geroago, bere obrek erreferentzia izaten jarraitzen dute euskal literaturan. Labaxetaren figura eta bere idatzien garrantzia hobeto ezagutzeko gaur gurekin Jon Kortazar dugu. Berak azalduko digu zergatik den Labaxeta hain garrantzitsua euskal literaturaren historian. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera, Jon. Egunon, eskerrik asko deitzearen. Bigarren kafean gonbidatu guztiei bi galdera egiten dizkiogu, deitzen diegu bigarren kafeko galdera ofizialak, eta nik biak egingo ditut, Jon, baina bakarra aukeratu behar duzu erantzuteko. Beraz, lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela, baina pelikulan ezin duela kontatu jaio zinenetik orain arteko guztia, soilik etapa bat konta dezakela.
Galdera da, ea, Jon Kortazarrek ze etapa aukeratuko luken, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, lehenengo galdera, eta bigarrena laburragoa da, ea nola gustatuko litzaizuken, edo behintzat nola irudikatzen duzun, zure funerala. Beraz, esan bezala, niek bi galderako ditut eta zuk aukeratu behar duzu, edo pelikularena, edo hiletarena. Bueno, izan gaitezen pixka bat optimista, eta behar bada bigarren aurbilago bat dugu ere, begira nik uste dut grabatu, dokumental bat ingo luke, ez luke olako thrillerrik ingo, inutik inora. Eta nik uste dut, tesia egin nuenetik eta Unibertsitateko irakasle izan nintzen aroa, izan nala behar bada nire arorik oparuena. Oso ondo, apuntatuta geratzen da. 85 garbi izan da, 85-tik, 2000 urtera, 15 urte. Bakiu ze girotan osatu eta izenburua ere 1985, 2000 hortxe izan liteke. Tira, Jon, galdera ofizialak gaindituta nolabait murgilduko gara, Xabi, Lauaxetaren bideo horretan. Bai, azteko, Jon, nor izan zen Lauaxeta euskal literaturaren barruno? Ze leku dauka izan du gaur egun bere historionek? Bai, bueno, aurkezpenean oso ondo aipatu duzu idazle moderno bat dara. Eta nik uste dut hori aipagarria dela. Ze behar bada novela, modernitatea beste giro, beste gai batzukin agertzen da. Baina lirikan eta poesian, Republika garaian, Lizardirekin eta Lauaxetarekin, euskal poesia modernitatean sartzen da. Egia da, modernitateak olatuka datozela, ez dago modernitate bakar bat, olatuak dira, bata besteren ondoren datozenak, eta orduan, hor guk badaukagu gure modernitatea, modernidadetsua gerra hurrian. Nervi hortan ikuste dut Lauaxetak alegin handi bat egiten dabela euskal poesia, Europako poesiarekin lotzeko, eta beraz modernizazio prozesu batetan abiatzeko poesia hori romantizismoarekin bukatu, bilatu literatura, poesia liriko bat, simbolista bat, berriro Europako mugimenduekin, batez ere simbolismoarekin eta modernismoarekin oso lotuta dagoena. Egia da, berazten dala idazten, jesuiten konbentuan dagoela, eta orduan bere ereduak askoz ere klasikoagoak direla, eta horrek ere badira. Baina ondoren bera saiatzen da poesia simbolista bat egiten. Beraz, modernizazioan egongo litzateke bere nik uste dut gairik nagusiena edo errantzirik nagusiena. Aipatu berri duzu modernizazio hori, zuk uste duzu hala garaiko testuinguru kultural edo literario horretan agertu zela Lauaxeta edo zer gertatzen ari zen, zein ziren gertakariak uneariet horietan? Bai, bueno, garbi dagoena da, pixka bat lehenago ez da, Primo de Riveraren diktadura jausten denean, Aitzolen bidetik eta Euskal Zaleak erakundea martxan jartzen denean, eurek bilatzen ari dira, eta hola, esaten dabe eusko pizkunde bat. Egoan pizkunde bat, edo izan zan, beste ikerlari batzuk esaten dabe 19. mendean azizala pizkunde hori, estatuak Espainiak nahi zuen uniformizazioarez, berdintasunaren kontrako pizkunde bat gertatu zela 1850 bueltan, baina literaturan, historian gertaliteke, literaturan esaten dugu, badagoela pizkunde bat, 20. mendearen hasieran, nazionalismorekin lotuta dagoena, eta badago eusko pizkunde bat, eurek deitzen daben moduan, 1990 urtearen bueltan. Pizkunde horrek, eusko pizkunde horrek, lotura egin nahi dago ez bakarrik euskeraz, egin nahi dago lotura hori, lehenengoz. Bigarrenez, ez bakarrik landa munduarekin, helburua eta orain irakurleak dago hirietan. Irakurle horrek batzuk euskaldunak dira, beste batzuk nazionalistak izan arren, gazteleraz egiten dabe, baina
helburua da euskal burgesia bat hurbiltzea literaturara eta euskal kulturara. Eta neurri hortan, modernizatzen da literatura, burgesiarekin lotura egiten duen momentu. Behin testuingurua kokauta eta orain gehiago bere pertsona idazle izaterako horretan sartuz, nolako prestakuntza edo eragin literarioak izan zituen Labaxetak? Nondik sortu da bere estiloa? Badago erreferente bat edo izan zuen erreferenterik? Bai, bueno, referente bat baino gehiago izan zituen. Labaxetak liburu 2 argitaratzen ditu, eta 3. bat argitaratzeko asmotan ibili izan bere bizitzako azken garaia. Lehendabizikoa bide barriak deitzen da, eta hor garbi dago bide barriak egin nahi dituela. Eta ganera esan egiten du itzaurrea. Bide barriak baderitzot ez da euskal literaturan aipatu ez diren gaiak agertzen direlako, beraz, bide barriak egin ditu. Baina egia da, liburu horren barruan badirela hainbat mugimendu desberdin. Labaxetak literatura ikasi zuen Aita Estefania ditutako jesuita batekin. Aita Estefania berandu sartu zen konbentuan, poeta zen gazteleraz, poeta Europako poesia ezagutzen zuen poeta bat zen. Egia da, ezagutzen duen, Europako poesia dela poesia kontserbatzaile bat. Horren bidez, adibidez, Labaxetarengan betirako, betiko geratuko da, etorkizunaren bila abiatzeko gogua, eternitatearen gogo hori, eta hori datorko Estefaniak gai hori erabiltzen zuten hainbat poema erabiltzen zituelako bere eskoletan. Adibidez, referentzi bat da Maragall. Orduan, Labaxetak daka Estefaniaren bidea alde batetik, gero literatura klasikoa, bai latina eta bai grekera ezagutzen omen zituen Labaxetak, literatura klasikoa, mende bukaerako literatura, eta gero Aitzolek deituko duen literatura intelektuala, garai hartan Frantziako mugimendu barruan. Eta hor Labaxeta mugitzen da lehendabiziko aro horkoan, behintzat 3 momentu horren, 3 bide horren artean. Tartean, liburu bat eta bestearen artean, Labaxeta saiatzen da literatura kasik-kasik neoklasiko berri bat egiten, palankari bat deitutako obra hortxe dago, eta arrats bera 2. liburuan ere badira 3 mugimendu behintzat nahiko garbiak. Alde batetik dagoeko mugimendu nahiko modernista bat, Manuel Machadoren bidetik doana, eta Juan Ramón Jiménezen Espesaren bidetik ere bai, modernista bat. Badago Euskal Herriko hau literaturarekin oso lotuta dagoen poesia bat, eta bukatzeko, lanarin bukatzeko, badago baita ere García Lorcaren neopopulismoaren, herrikoitasunaren eragin nahiko nabarmen bat. Baita ere politikarekin eta lotzen denean bere poesia. Kuriosoa da, berak argitaratu bare ikusten daren poema deitzen da Mairako deia, gorde zaiu berak makina askotako folio baketak, baina pixka balenago 75ean argitaratu zuen Topa baten ostean ditutako poema. Topa, edana, eta maila, ez? Bueno, ikusten da bukaeran bazuela beste proiektu bat, nahiko koherentea aurrera eramateko. Hortxe dago pixka bat, Labaxetaren ignorakoa. Aurreratu diguzu, Labaxetak hainbat referente eta eragin izan zuela, denak Espainiar estatutik edo Europatik etorrita, baina Labaxetak berak euskara zidatzi zuen garai batean hizkuntza modernizatzeko prozesuan zegoenean. Ze garrantzi izan zuen horrek? Nolako aurrera pausua da euskaraz idazteak garai harietan? Bueno, Labaxetak egiten da dena, nik ez dut uste holan aurrerapen handirik dagoenik Labaxetaren estiloan eta euskerari begiratuz. Pentsatzen dut eta garbi dago Labaxetak lotura handia daukala
Bilboko herri gaztediarekin, herri gaztedik ataratzen Eusko gaztediarekin, Eusko gaztedik ataratzen zuen aldizkari bat euskerea oso garbizale, edo, Lauaxeta baino garbizaleago batena, baino Lauaxeta ere garbizalea zen. Nik uste dut, planteatzen didazun galderaren harira, izan beharko genuke, nik uste dut arrazoi ekonomikoa gaitik. Aitzolek ere bere liburak argitaratzen zituen euskeraz eta gazteleraz. Eta Lauaxetak bere lehenengo liburu horrela argitaratzen du euskeraz, eta gazteleraz, hain zuzen ere euskera ezagutzen ez duten nazionalistak buruan izan da. Baina bigarren libruan, testua euskera utxean doa, eta gaztelera aparte jartzen du beste kuadernatxo txiki batetan, baina aparte doa. Esanaz eta adiraziz ganera, euskera dala bere hizkuntza nazionala, eta gaztelera dala bere hizkuntza arrotza. Idioma estrangero deitzen du, ez. Orduan, esentzu hortan, Lauaxetak bai egiten duela aurrera pausu bat, euskeraren argitapenaren autonomiaren alde. Hau da, izan nahi dut euskera gutxik argitaratzearen aleginaren alde. Bi liburuen horien artean, bat euskara eta gaztelaniaz argitaratzeko eta bestea euskaraz bakarrik, euskara bere hizkuntza, bere ama hizkuntza euskara izateaz gain, beste arrazoi nagusiren bat edo badago? Gaztelerazkoa argitaratzeko eta nik uste dut berriro, arrazoi ekonomiko bat, esan nahi dut, saldu behar dabe. Bai. Berriro burgesia, Bilboko burgesia, ez? Bere adiskidea Manu de la Sota, adibidez. Manu de la Sotari, Lauaxetak, Manu de la Sotaren antzerkiak itzultzen ditu euskerara. Hartu daigun, bere inguru giro hori. Jose Luis Irizarri, bere adiskide minaz, bazekiten euskerarik ez. Nola irakurtzen dabe, beraz, horren beste estimatzen daben aniskidea, gaztelaren bidez. Orduan, Lauaxetak egiten duena da, euskera ez dakite nazionalisten gara itzulpena eskainiz. Nik uste dut orduan harremanaren arrazoia garrantzitsua dela, bigarren ez berriro ekonomikua, berak ordaindu behar zuen liburua, nori saldu. Poesia jasoa ulertzen ez zuen norbaiti, barkatu baina eskolatu ez den norbaiti, arek ez zuen erosiko. Nork erosiko zuen liburu hori? Berriro Bilboko burgesak, nazionalismoaren inguruan ziren burgesak. Orduan, planteamentu hori da, norentzat egiten dut liburu hau. Inguruko jente euskaldunarentzat, baina baita ere inguruan euskera jakin barik dudan jentearentzako. Nik uste dut horrela ulertu behar dela. Elizardik beste horren beste egiten du, hori xeren entzunpena bere bihotz begietan jarriz. Aitzolek Eusko Lerti eguneko libruak argitartzen dituenean ere, hizkuntza bietan ematen ditu. Orduan poemak, esan nahi dut jarrera zan, baina jarrera neurri hortan zan hizkuntzaz kanpo erakustea, hizkuntza erabiltzen zuten inguru hortatik kanpo erakustea baita ere zen nolako literatura egiten za. Bide batez, Lauaxetak adibidez, Bilbora etorri zanean Gerardo Diego poeta, horrela modua izan zuen kanpoko, Espainiako poeta ezagun bati erakusteko zen nortzer poesia egiten zen Euskal Herrian. Horrek dira nik uste arrazoia prestigioa, hurbiltasuna, adiskidantza, eta nik berriro dinot uste dut ekonomia. Ondo laburtuta bere eragina. Gero bai, jakin nahiko genuke, gerora argitaratu zituen lan horietan, poesia aldetik ere bere idazkeran aldaketa nabarmenak egon ziren. Hizkuntza bakarrean argitaratzeaz gain, bere poesian edo idazteko modu hori ezberdina zen edo lehen lanetik jarraitu zuen. Estetikaren aldetik guztiz aldaketa handia dago, Estetikaren aldetik poemak askoz ere laburrauak dira, poemak askoz ere sensibleagoak dira, izadia, lehenengokuak intelektualak badira, gai adibidez, ezkortasuna, ez?
bigarren hontan gaia da, gaiak dira, bueno, inguruko euskal tipuak, ez? Artzainak, burtzainak, arrantzaleak, ez? Itxaz ondoko maite minak zenbat itxaro orduz eginak, eraz arrantzaleak, mehatzariak. Bai, estilo aldaketa bat dago, batez ere Aitzolek planteatzen duelako 1992tik aurrera eta Garbiago 1993tik aurrera kopla zaharra erabili behar dela eta Aitzolentzako kasik kontua automatikoa zen. Kopla zaharra erabiliz gero herri literatura, herri poesia egiten zen. Laboseterentzako kontua komplikatua zen. Baina herri kopla erabiltzen du neopopularismoa, poesia herrikoia egiteko, baina Labosetaren poesiak jarraitzen du jasoa izaten, batez ere elipsi asko erabiltzen dituelako. Bai, aldaketa handiak dagoz, baina momentu batetan, ez dakit nik, baina esan daikegu behar bada Labosetak idazten duela rasberan eta jarraitzen duela herrikoitasun hori Aitzolek asko agintzen zuelako euskal poesiaren eremuan garai hartan. Eta salto eginda, demoran aurrera eginda pixkanaka, 20. mendeko euskal literaturaren garapenari begiratuta, ondoren atera ziren idazlei begira, esango zenuke badagoela norbait zehazki Labosetaren idatzietan edo olerkietan murgildu zena? Bai. Bueno, nik uste dut kasu hortan, Labosetaren eraginez, arlo bi banandu behar direla. Literaturaren eta poesian eragina. Norengan du eragina Laboseta? Bueno, 1934tik 1936ra Bizkaian idazten ari diren poetengan. Hor, ez dago dudarik Labosetak ikaragarrizko garrantzia izan zuela, adibidez Aita Santionenbiaren poesian, Eusebio Erkeagaren poesian, Paulin Solozabaleren poesian, hor, eta neurri batetan Ganbiagaren poesiak, behar bada, Ganbiagak egiten duena da findu, asko matizatu, ez? Labosetaren mundua oraindikan muina bihurtu, baina hor badago, batez ere Bizkaiko poesian badago, eragin nahiko garbia 1975 arte ere mantentzen dena. Gerora egia zan poesian ez dut uste horren beste oihartzunik izan da benik. Bigarren arloa da Labosetaren irudi, figuraren eragina, eta Labosetak usteot zentzu horkan, Labosetarengan oinarrituz, Labosetaren poesian oinarrituz, egin dira diskoak, adibidez, eta disko horretan, Labosetaren poesiaren eragina badago, baina, beste modu bat da, ez. Laboseta bera, edo bere bizitza, lehenago pelikularena erantzun behar izan, Labosetaren bizitzan oinarritutako Juan Luis Zabalaren novela, Ion Maiarena, Labosetaren bizitzan oinarritutako Mungiako herriak egindako herri antzerkia. Alde batetik dago bere poesia, eta poesia horrek irauntzen du, simbolismoak irauntzen duen arte, eta gero berriro beste modernitate bat dator, eta orduan edo postmodernitatea dator, eta orduan aldatzen dira ardaz estetikuak, eta gero Labosetaren bizitzak badu, nik uste, eta berak baduela eragina gaur egun, ez daki, igaz adibidez Gontzal Mendibilek estrenatu zuen musika ziklo bat Labosetaren poesian oinarrituta. Beraz hor, aro berri baten sorrearen ondoren moldaketa bat egon zela esan dezakegu, ez? Bai, eske gerra dator, gerraren ostean gauzak asko aldatzen dira, egia da asko aldatzen direla. Laboseta ezin da astu, Labosetak jarraitzen duela lexiko aldekik joera garbizale bat.
bide batez Azkueren hiztegi batetan oinarrituta, ganera, ez? Azkueren diccionario de bolsillo deitutako, eta gaur egun astuta daukagun hiztegi batetan oinarrituta. Bueno, eta gero Aresti dator, eta Arestirekin gauzak beste modernitatearen olatu bat dator, diferentea, eta orduan Txiarredirekin gertatzen den, antzera. Eta orduan, beste joera batzuk etortzen dira, bai, eta poesia aldatu egiten da, literatura aldatzen den modu, bai. Baina, bueno, Labosetak egia esan, bere garaian garrantzi handi izan zuen, batez ere Bizkaiko poetekan, bat ere dut hori. Eta horrek gerra pasatzen zuten, eta, bueno, dik horrelako poeta batzuk, lehenago aipatutako 3 behintzat ezagutu nebazan. Santino India, Arkiaga, hori zutzaban. Eta orain, ia 100 urte igaro diren honetan, zergatik jarraitzen du Labosetak gaur egun garrantzitsua izaten edo? Jarri ezagun adibide bat, gazte batek bere poemak irakurriko balitu, zer aurkituko luke? O zer ikasiko luke? Nik uste momentu honetan behar bada ez dela horren beste Labosetaren eragina poesian ageri, baizik eta berriro Labosetaren irudian agertzen dela. Dana dela erantzunez, ez? Zer aurkituko du gaurko gazte batek Labosetaren poesia? Ziurrenik aurkituko duena da poesia politiko bat, behar bada, ez dakit, hori da gehien nabarituko dena, gaur egun, naiz eta Labosetak baita ere poesiaren autonomiaren alde egin. Aurkituko du behar bada poesia egiteko teknika zinematografiko bat, eta horregatik iruditzen jatan niri Labosetaren poesia, horregatik ere iruditzen jatan niri Labosetaren poesia ez dela erreza, fokua, kamera asko aldatzen duelako poema baten barruan. Eta ziurrenik aurkituko lukena da langilera hildu bat, hori da edo mendiko izaldiarena, ez? Hau da, badago poeta bat, poeta baten eragina neurtzeko badira estrategia bi. Bata eriotza da, Labosetak ez zuen esan edo zelan eriotza, fusilatu izan zen. Eta beste gauza bat da, eslogan batekin ezagutzen duguna da ez. Eta Labosetak eslogan bat ezagutzen dugu. Dana inmobiliariako maite dan askatasunari. Bide batez, niri, perfil. Baina, esloganak funtzionatzen du. Yes, Elizardiren kasuan, ez berri dugu nalzuen hemen dira, izan diteke bide batez, Antoni Matxadoren bertso baten itzulpena den, ezaldi hori izango litzateke behar bada bere eslogana, ez? Edo nik hizkuntzalarrekoa nahi zaitu nora nahikua. Baina, bueno, ikusten duzuenez, esan nahiak oso desberdinak dira. Esloganak asko bideratzen du poeta baten za. Erresten du. Eta ja amaitzen joateko, Jon, Labosetaren ideia edo ekarpen batekin geratu beharko bazina, bakigu ez dela erreza, baina zein izango litzateke? Zein izango zen ekarpen hori edo ideia izango zuena, begira, hau da garrantzitsuena. Bueno, nik nire buruarekiko erantzungo ditut. Bueno, bitu, ni oso irakurle porrokatu izan naiz. Eta orduan ikusteak Labosetak zenbat irakurtzen zuen. Horrek beti harritu egin da, harritu. Egia da Labosetaren bibliotekaren zerrenda bat, katalogo bat, ezaguna dala, badakigu zer zuen bere bibliotekan, baina nola kazetaria zen, eta egunero artikulu bat idatzi behar zuen, hor pila bat informazio eman zuen bere irakurketin buruz. Eta benetan irakurketetan oso aberatza zen Laboseta. Horregatik, horren beste eragin kanpotik ekarriak agertzen dira bere poesia. Baina berriro, hau nire nire zaletas oso irakurzalea naiz, beraz, ikusten badot egile bat oso irakurzalea dela, kasu honetan asko postu.
Jon Batik Hortzazar, gustora asko jarraituko genuke Lauaxe eta Aletzen eta gure literaturari tiraka, baina eguerdiko 12ak saioa amaitzeko ordu ere hurbiltzen ari zaigu eta agurtu egin barko zaitugu. Mila esker gaur gurekin Lauaxetaren bizitzaren mugarri den ekainaren 25 honetan ere, gurekin tarte hartu eta sakontasun hauetan gure entzuleekin jakituri hau guztia elkarbanatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Benetan, bihotzez. Entzuleok bagoaz esan da bezala, tarte luze eta edarra egin dugu, Xabi Arritaren eskutik, eta Jon Kortazar, Euskal Filologian doktore eta Euskal Literaturako Euskal Herriko Unibertsitateko katedradunarekin. Lauaxetaren inguruan, Orwellen inguruan, beste inbaten inguruan gorko saio hau, baina guri agur esateko ordua ere iritsi zaigu, Xabi Arrieta, datorren, bihar egokituko zaigun, edo datorren erarte. Bihar azaldu barko. Oiz ondo, eta goiuri ez egizaren dira, zuri ere bihar arte. Bihar arte noski. Entzuleok 10:05 hemen izango gara, bigarren kafea zuekin hartzeko asmoz izan ondo, eta gozatu azken minutu pare honetan, Anje Dualdek abestutako Otxokorena, hain zuzen ere, Lauaxetaren poesian oinarrituta osatutako 100. hamaika diskotik, ondo izan, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.